Hori ez da. Esan dizuet, azken 5 urteotan ez dudala nire lagunaren ezelako berririk izan. Beraz, ez dago haren kurrikulunean lehengo nekane izeneko neskalagun izan zitekenik. Ez ba, hori ez. Umeak etzeukan arropan izena jarrita. Nire laguna progrea da, eta ez du horrelakorik sekula egiten. Eta azkeneko ezetza, igarkizuna esatean ez dut umearen izena eskutuka edo hor gordeta esan. Ohikoak dira horrako igarkizuna, ez da, esan banu, neure maitea ezin nekan ezaken. Baina hori oso gauza simple da zuentzat. Hori ez da, eta kumplitu dut, 3 pista eman ditut, eta nahi aldezue jakin nola igarri nion. Enneukan oso azkarra izan beharrik izen asmatzeko. Kontua zera da, eta lasai, esango dut eta, Begibistakoa zen umean ekan ezela. Nire lagun eliteko piloto hori izan ere neska baita. Ez mutila, amigo. Zer gertatu da, zer gertatuko zitzaizuen, zer gertatu zitzaidan neri, zer gertatu zitzaien horrako galdera intzieten 30 feministei, ez igartzeko. Nire laguna eliteko pilotoa dela esanez, hasi nahitzela ni. Eta teorian emakumea eta gizona berdina direla sinesten dugun arren, mendetan zehar erabilitako eskema zaharkituen mende dugula oraindik ere pentsamendua. Eta erreparatu diozue, gure arazoa dela hori, geurea esan nahi dut. Izan bada gaur egun eliteko piloto emakumezkorik, gure eskemetan ordea apenas. Norbait eliteko pilotoa dela entzun orduko, zientzilikarioa jartzen diogu norbait horrian kartean. Pensamenduan, noski. Lanbide horretako atea, itxi egiten dio beraz pensamenduan emakumeari. Matxista ez izateko alegin benazkoan ari garenok edo bizi garenok, barru-barruan, guk ere, barru-barruan ditugu horrelako eskemak. Generalean, axaleko kontuetan jardun ohi dugu matxismoari kontra egiten diogunean edo nahi diogunean. Gizona ez da ogiz bakarrik bizi esan ordez, persona ez da ogiz bakarrik bizi esan barko benukela, eta holako gauzak. Eta ongi da hori ere egin beharra dago. Baina nire ustez askoz garrantzitsuago da barru-barruan ditugun eskema hoiei antzeman eta haien kontra borrokatzea. Eta gaur, martxoak 8 dituela, egun egokia izan liteke, alazan nire ustea, borroka horretan hasteko. Eta gaur ezin bada bihar, edo etzi, egun guztiak baitira horretarako egoki. Hala ere, atzo hasi bagina, asko zobe. Eginak, eginkizunik ez. Bai, gaurko egunak merezi zuen horrelako asmakizuna, eta gaur egon ez gizonezkoek, ez emakumezkoek ez dute inok txapela erabiltzen, baina jantzita izan banu, erantzingo nuen zure aurrean eta xapo. Baina zuk asmatu diozu, egarri diozu. Egarri dioz, baina ez dakit, garai bateko pentsamendu horietatik aparte duten nago, txapelarik gabe nagoelako. Hori jakin dut liburu batean, garai batean Ameriketan, esperimento bat egin zutelako, eta hartu zituzten 60 emakume, eta erdiari jarri zioten testa hau. Eta feminista ingurukoak, eta inortxok ere zuen asmatu. Esperimentoa luzeago zan, baina hori bentsat ala zen, ez? Eta gero noski, asmatu ditzutenak ikaragarrizko egonezinakin geratu ziren, hain zuzen ere, ustez horretan adi dagoen jendea izaki ere, ez diotelako igerri. Eta hori gertatzen da, barru-barruan dauzkagun eskemakin, ez da? Hori da, ikuspegi horretik ere ez dugula zabaldu beharra dina. Hori. Eskerrik asko, Joxerra, eta hurrengo astera arte. Hurrengo astera arte.